tiene 20 kilómetros, pero yo creo que uno... Behobiaren 20 kilometro hauen azken urteotako bumaren erantzule nagusia, eta lasterketa oso barrenean zeramana, Diego laguna zen. Diego fue un atleta profesional. Diego korrikalari profesionala zen, baina beti izan zen egin berean herrikoia, eta Behobia biziki maite zuen. Eta bere bultzadari esker, jende asko hartu du parte lasterketan. Diego oso pertsona berezia zen. Pertsona ona eta alaia. 2001an, Azpeitia Azkoitia lasterketa bezperan, bere lagun batekin, Alejandro Gómezekin beroketa egiten ari zen hementxe. Batean, bihotza huts egin zion eta bertan geratu zen. Anekdota gisa aipatu, jende askok ez baitaki, nik daukadala Diegoren erlojua. Japonietik ekarri zuen Espainiako marka hautsi zuenean. Gero nire emazteari oparitu zion, eta harrezkero neuk eramaten dut maratoi eta 1 kilometroko proba guztietan haren omenez. Argazki honetan ere Diegorekin nago. Arrasate oinati lasterketan. Diego kura ere asko estimatzen zuen eta bera zen aldi gehienetan irabazi zuena. Omenaldia egin zioten eta garaikurra niri oparitu zidan. 6 urterekin hasi nintzen korrika, eskolan, anaiarekin eta lagunekin. Gero denetarik egin nuen bolada batez. Eta behin 98, 99an Diego Garziaren entrenatzaile izandako Santi Perezekin hasi nintzenean, Siroxego hartu eta markako betzen hasi nintzen. Niretzat distantziarik onenan maratoia izan da. 2008an Espainiako txapela jantzi nuen, eta 2009 eta 2011an bigarren izan nintzen. Gero hasi nintzen 1 kilometrokoekin, 4. mundialean, 4. Europeoan eta Europako txapelketa bat. 100 kilometroekin erronka pertsonal gisa eta neurri berean jolasean hasi nintzen. Lesio batetik netorren, eta Espainiako maratoi txapelketa prestatzen ari nintzen. Eta aurreneko aldiz taldearekin tajuz entrenatu ahal izan nuenean 8 kilometro egin nituen. Eta hala esan nion Xantiri, ara, 92 baino ez zaizkit falta 100erako. Jolasean hasi, baina ongi entrenatzen ari nintzela ikusita 100koari heldu nion. Esan nion, 100 kilometroak egin, aste bitan errekuperatu eta Espainiako maratoi txapelketarako entrenatzen jarraituko dut. Eta alaxe, 100kora joan eta oso marka ona egin nuen, orduan munduko 3. marka. Espainiako txapelketa irabazi eta jota amaitu nuen. Jakina, ezin izan nuen maratoi txapelketan korrika egin. Baina agian hobeto, izan ere harrezkero 100 kilometrotan bainabil. Eta horretan lortu ditut nazioarte mailan emaitzarik onenak nire kirol ibilbidean. Behobi hartuko duzu parte? Bai. Eta zer egingo duzu? Nire baino azkaroko bikarai. Nire baino azkaro? Ez. Bai, ziur.